Eusko ikaskuntza, jakitez. Badira hilabete batzuk merkatuan dagoela Juanjo Olasagarreren te. Te izkia, horixe baitu izena, hori du tituloa Olasagarrek plazan utzitako elaberriak. Gero, ikusiko dugu te hori protagonistaren erreferentzia izan ditekela, izan ere Terese izena baitu protagonistak. Baina beste zerbait ere izan liteke. Esanen duguna hori bai, hornigai askotxo dituela novela honek, horretan sartzera tentatzeko. Neska gazte bat, horren harremanak, irakasle duenarekin, irakasle horren ezaugarriak ere, bereziak, bere jokaera eta joera politikoa, eskoltarekin, bizkartzenarekin ibili beharra, badago gero ere hor sekretu bat, jakin beharreko konturen bat, enigma bat, badago morbositate puntu bat ere, ohikoa izaten ez dena euskaraz idatzitako lanetan, gaur egungo eta hemengo giroa. Hori guztia te izeneko novela horretan eta novela hau gaurko geure kultur arloan, hemen Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saioan. Alberdaniak argitara emaniko lana da Juanjo Olasagarre Arbizuarraren te, honako hau. Ikusi duguna literaturan, euskarazko literaturan lehenagotik ere ezaguna zaigun izena dela Teresa edo Terese. Adibidez, Jon Miranderen Haur besoetakoa elaberriko protagonista ura ere Terese zen. Horren erreferentzia ote da, Juanjo Olasagarre. Gero Teresa ere bat badago, Atxagaren novelan, Teresa asko daude, Teresa asko daude. Eta bueno, neska honek hori ez dago landuta, baina bi izen ditu, Teresa eta Terese, ez? Bueno, horra agertzen da bai. Eta bueno, ez dakit, niri orain, lehen beldurra baldin manuen edo ez, uste nuen kakazarra nuela, orain txukuna irutzen zain novela eta titulatze bat ere gustatzen da. Bueno, titulua dago oinarritutan, bueno, Terese, tragediari buruzko ikastaro batean ezagutzen dira bi protagonistak, eta gero badaude tije eta tekne bi konzeptu greziar erabiltzen dira. Tije patua edo izango litzateke eta tekne izango litzateke gure bizitzan zer dagoen gure esku. Teknologia horti dator, ez? Zer eralda ezak. Egun da, bueno, letraren pean bildu nahi dituen gauzaik. Eta zoriontxua den. Bueno, betire eta harremana babaitago, noski ez da Miranderenean bezalakoa, edadeko eta neskatila, kasunetan, neskatila bai, baina bere buruaren jabe, adinez universitaria denez, baina ikasleen arteko harremana eta azkenean ere botereak elementu horrek asko definitzen du relazio noski. Bai, hori dago, ez dakit, Miranden novelan bezala hori dago, baina han bezala hemen harremana da, ez dakit, beste zerbait adierazteko bidea. Han Nietzscheren ideiak dira eta Spengerenak eta harremanura ez da bakarrik pedofiliari buruzko harreman bat, badago beste zerbait, eta hemen ere beste, ez dakit, han baino errealistagoa da harremana, baina esango nuke harremanaren bidez irakasleak Tereseri zerbait irakatsi nahi diola, edo bizitzan, ez dakit, mugetatik arantza eraman nahi duela, eta hor dago zuk aipatzen duzu morboa, zen nahi dut. Terese behartu egiten du neurri batean, berak nahi ez dituen bizi nahi ez dituen gauzak bizitzera. Baina aldi berien morbo, atrakzio eragin hori dago, ez? Erakarri hori, eta Terese sartu egiten da harreman horretan. Eta hori interesatzen zitean sinesgarria egitea. Badago jendeari, eta jona sinesgarria iruditu. Alegia, nola guztien den neska gizonak eramaten, hain erraz, landu nahi izan dut, morboaren bidez, nola baitere, hori, arantza noa izan. Bai, baina, hor dagoena, eta esaten nahiaren beste elementua, hemengo gizartea, honek esan nahi dunarekin, alegia,
gatazka antonomasia, ze gatazka ere hor dagoela, eta presentzia badu, esate bateako neskak, ozio egiten du, bere adineko, mutil, ikasla bertzaleko, edo zela lerro horretakon partez, beste barrutia, mehatxatua, eta beraz, mehatxupean egote horri ere, zezan edo, txantaje emozionala, ez? Bai, nire interesatzen zitzana ere bai, egia da, Terese hortik ikusita dago, eta berak opzioa egiten du, egia. Dena dela, nik gauza bat esan eduke, egia da Euskal Gatazka asko agertzen dela, baina nire aurreko liburuan bezain funtseskoa ez da. Esan nahi dut, gatazka dekoratu bezala agertzen da. Neurri batean, niretzat, harreman hori eman zitekeen, ez da nola esan, beste toki batean, beste irakasle, onartzen dizut. Ez, eta kontua da, Juan egintzai parkatu. Bai, ez, txantaje emozionala, amenazatua egoteak nola balio dion irakasle horri, gainera bere jakintza ere baliatzen du, noski poderean egoteko. Bai, eta ez hori bakarrik, esan nahi dut, neurri batean barrutia erotuta dago, kakotxartean esaten dut, esan nahi dut, bere egoera horrek eta bizi izandakoak eraman du sinistera greziar jainkoen tokian jarri daitekela, alegia patuaren jabe egin daitekela, eta berak patua antola dezakela, ez berea baizik, eta Teresena ere berak nahi duen moduan, eta hori azken finean hibris deitzen da zean grekeraz, eta horregatik erortzen ziren eroi grekoak. Ez da orduan, horren jabet, orduan, bera baliatu egiten da, dakien gauza guztiaz, dakien sekretuaz, neska gaztea dela. Gauza horietaz, erabili egiten du, baina besteak ere neurri baten gustora joatzen da, edo nahi duelako joatzen da. Sekretua, jakitea, ez bakarrik, jakintza eruditoa, erudizioz gero pare bat hitz behar bada. Baina, jakin sekretua, esan duzu, aitaren ibileren berri, aitaren ibileren berri baitaki, hori da sekretua hemen inolaz ere desbelatzeik ez daukaguna noski, baina horrek ere balio dio lotzeko, estutzeko harreman hori, eta jolas hori. Hau bai nik ustut esan beharrekoa dela, geure egungo literaturan asko falta da morbosidadea, harremanak, sexu harremanak daudenean, zuri dira, edo erabat pornografiko esan litezke beste atal bate, baina gutxi dago, ez elementu nasgarri hori pixka baten ez dakit erakargarritasun emanen diona, eta baina ez dago harreman espliziturik, sexualik. Hotelera iristen dira. Baina, bai, gertatzen dira gauza, baina esan inor ez ezakirik ateatzen, neska piluztu egiten da, eta hola. Ez gehiago nire interesatzen ziten, ez da ginola esan. Haien arteko harremanat, ez da, igual harreman bat bortxagarriago edo violentoagoa suerta daiteke, ez preciso sexuan agertuz, baizik eta potere harreman hori agertuz nik eramaten zaitut, eta hola. Eta nik berriro diot, alegia barrutiak behartu egiten du Teresaren izaera, bizimodua eta abar, berak nahi duen toki batera eramateko. Ez dakit, gainera nire duten zait, hori egin bali dute gaztetan, zenbait egin diote, nolabait ere, zure bizitzan sekula inoiz deskubrituko ez zenituzken gauzak argitzen dira, ez dakit, horrelako persona bat duzunean, sofritu ere ziten duzu. Teresek bezala. Hoi guztia dago, eta gehozuk hitz grekoak erabiliz egiten duzuna, eta noski tragedia, irakaslea Grezia klasiko kontuetan, jantzia, eta, horko tragedia haiek gidatzen zituzten narian, zen patua, nahita ez, alabeharrez gertatu beharrekoa, eta bestea jendiak, edo, hor nordenak bere voluntatez erabaki dezakena, hor erudiziona eta hor badakit batek behintzat hor leporatu dizula, bestea giarrea den bezala hau gizena oezote den. Bai, ez da, nik uste nahiko harreman duta. Zergatik dago tragedia? Nik uste dut, ez dakit, orain postmodernidadean bizi gara, eta orduan, badaude, ez dakit, pensalariak eta esaten dutenak nolabait ere, gure harremanen bidez, gure harremanak behartuz,
argitu behar ditugula ikusten ez ditugun beste errealitate batzuk, eta harremanak behartuz ikusiko ditugu, geureak egingo ditugu, eta neurri batean eraldatuko gara, ez da, baina horretan. Eta gero badago pensalari frantziar bat, Maffesoli, berak esaten du posmodernitatea eta tragedia elkartuta doazela, ez? Osak, eta garai hauetan, esaten du berak nola baitere, bueno, ez dago garai modernotan pensatzen zen etorkizunean, eta zenbait gauza eginez, historia konkistatuko zela eta bukaran egongo zela, ez dakit, deitu euskal sozialista, deitu nahi duzuna, ez? Eta berak esaten du, ez, osea, instantea bizi behar dela, eta tragedietan instantea bizi da, orduan instantearen reivindikazioa ere badagola, eta gure bizitza zoragarria dela, une hau bizi dugun bitartean, baina une honek esan nahi duela, urrengo unean ez gaitezkela hemen, osea, behar da, hilko garela, eta hori da. Eta nik novela postmoderno bat egin nuen, gertatzen dena da, tradizio indio nire buruari, eta Teresa, lehendabiziko persioan hile egiten zen. Eta nolabait ere, tragedia bat bihurtzen zen novela baita ere, eta inozentia hile egiten zen, eta baina irudizitzaren esperantza apur bat, eta esperantza oso modernoa, aldiz ez postmodernoa. Eta horregatik tradizio egiten diot bukaeran, eta usten dut bizirik. Bai, dena den esaten nahi garanagatik, igual impresio daukat esaten nahi gehala, bueno, elementu hauek guztiak eta tragedia eta gauza serio, baina, gau, aztu ezin dugun beste elementu bada, humorea, bizkomikoa, parodia edo karikaturizatuz, batipate barrutiaren zera, eta orduan, elementu horrek ere ematen dio noski, harintasuna eta... Bai, nik beti esan izan dut, bueno, orain ja ez dakit hori esaten duen, baina esan eta horreko novelan ere, bazegoen alako, ez dakit, realitatea, aspektu batzuk edo alde batzuk azpimarratu eta parodia edo humorera sakonduz, humorera eramanez, eta hemen ere, antzeko gauza bat, igual hemen gehiago. Eta nire dutzen zait, errealitatearen, errealismo planoak askotan gauza batzuk usten dituela eskutuan, eta nire nahiago dudala interesatzen zaena asko azpimarratzea esagerazioaren bidez. Edo deitu espresionismoa, deitu karikatura, deitu ez dakit nola esango dizukene esperpentoa, deitu, nahi duzuna, baina hori asko dago. Barrutia horregatik dago muturrera eramanez. Ze arrisku du novelak? Hainbat saera edo barrutiaren hainbat jarrera eta hainbat egoera personaia edo irakurleari gehiegizkoak iruditzea eta novelatik atzeratzea, pasatu zaio ben baino gehiagotik. Hori ez? Eta ni mugan ibili naiz horregatik eta onartzen dut, norbaiti hori pasatzea, baina apostua hori da. Juanjo Olasagarre izeneko bere novela Alberdaniak argitara emana duena. Literatura klasikoetan leian agertu ohi diren indarrak horpatua eta bestetik gizakiaren ala, baina geure gizartean girotua hemen. Hor tartean harremanak ikasle eta irakasleen arteko amodio harremanak, kultura politiko desberdinetakoak izanik, oso zehazki identifikaturiko eszenatokiak, eta gero Olasagarren idaztankera bere aixetasun hori ere, elementu horiek guztiak honen irakurbidean jartzeko. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu Euskal Herria irratian kultur arloa. Eusko ikaskuntza, jakitez.